From the heart of Bed-Stuy, WELOVE. Auzotik eta auzoarentzat. Kaixo, gaur gurekin Ekaitz eta Fermin dauzkagu, lehenengoa auzoan egindako bideo baten egilea eta bestea auzoko merkataria. Aurkeztuko dituzue pixka bat zuen buruak? Kaixo bikote, ni Ekaitz naiz, Rotxapeako bizilaguna eta, iratik esan duenez, bideo bat egin nuen duela aste bat edo aste terdi horrelako zeo zer, eta, badirudi horregatik hemen nagola. Buenas tardes, arratsaldeon. Soy Fermín Damborena, soy comerciante del barrio de La Rochapea, vivo en La Rochapea y también soy presidente de la Asociación de Comerciantes y Hostelería La Rocha, que llevo ya creo que es 2 años como presidente. Y bueno, soy vecino de La Rocha y llevo 50 años viviendo en La Rocha. Tengo 54, pues creo unos 50 años. Y bueno, ¿cómo estás llevando toda esta situación? Nola ari zarete eramaten egoera hau? Ni egia esan oso gaizki. Ni kaleko kumea naiz, gustatzen zait asko kalean egotea eta gauzak egitea, eta azken finean hainbeste egun etxean sartuta, hasieran bai topatu izan nituela nolabaiteko hobiak edo egiteko gauzak, baina orain ja bukaeran ez daukat irudimenik, ez zait ezer okurritzen ari. Bueno, la situación, pues bueno, yo no he vivido, no hemos vivido nadie, me parece, ¿no? Una situación de estas y sobre todo incertidumbre desde el día que que te decían que tenías que cerrar la tienda como comerciante y luego, bueno, desde la asociación, pues intentando apoyar. Yo soy comerciante que debo tener el comercio cerrado, no es de primera necesidad. Y claro, no podemos hacer tampoco nada en estos casi 2 meses, pero sí desde la asociación intentar ayudar o a aportar otros temas, intentar solucionar no sé, desde gastos de alquiler, pero de todos los asociados, asociados y no asociados. Echar un cable junto con nuestro técnico de comercio y los que estamos en la Junta, pues a todos los asociados del barrio, incluso no asociados también. Eta auzoa nola ikusten duzu egoera honen aurrean? Ni azken finean ez naiz asko mugitzen ari etxetik, ez? Ni bizi naiz eroskiaren ondon badaukat aukera, ikusteko auzoko supermerkatu, eskuago dagoen supermerkatuaren giroa ikusteko, eta egon dira hemen erotasun egun asko, baina jendea orokorrean ongi portatzen ari da, eta auzokidekiko errespetua mantentzen, eta orokorrean ongi, bai ikusten dela, azkenean Errotxapea da kaleko bizitza daukan auzo bat, eta orain hori faltan botatzen da azkenean. ¿Cómo ves al barrio en esta situación? En esta situación, al barrio, por lo que veo, ha participado el barrio. Participar me refiero que se han visto, no hablo a nivel de comerciantes, sino a nivel de los colectivos, ¿no? Sobre todo esa plataforma que se ha hecho para ayudar a los vecinos, a los mayores. Lo he visto activo. Como no puede ser de otra forma, porque tenemos tejido social en La Rochapea, como siempre yo he dicho, tenemos para alardear un montón de colectivos y no sé qué más decirte de la situación de, yo cuando voy a comprar, por ejemplo, salgo al barrio, no sé, yo creo que la gente es responsable, la gran mayoría, no sé, que se toma en serio lo que nos está pasando.
Vale, nola sortu zitzaizun bideoa egiteko ideia? Ba, begira, ni nengoen bideoak egiten etxean, Euskalako kriston bideo pila bat azkenengo bidaietakoak eta hola, eta bueno, esan nuen egin nahi nuela zehozer ezberdin eta gainera frogatu nahi nuen etxean neukan kamera bat, eta pues, zu zaudenean kaletik zer egite duzu, begiratzen duzu lekuetara, izkinetara. Ez dakit, atentzioa deitzen dizkizuten detaileak, izan daiteke grafiti bat paretan, izan daiteke pertsona bat banku batean eserita, Orduan, pues hasi nintzen etxeko leihoetatik begira, atentzioa deitzen zidaten gauzak begiratzen, Pues igual txori bat teilatuan, edo katu bat leihoan, ez dakit, bizilagun bat trompeta jotzen, gero, pues, ez dakit, jendea egiten zuena kalean hasi zen pixkat balkoietan egiten, Orduan, pues, sortu den bizitza hori etxekoa, pues, ez dakit, irudikatu nahi nuen edo kuriositatea sartu zitzaidan. Eta espero zenuen izan duen arrakasta egarrera izatea? Ni normalen ez ditut partekatzen nire bideoak. Ni egin dituden bideo guztiak edo ziren lagun batentzat, edo ziren niretzat, ez ziren inorentzat. Baina hau gustatu zitzaion nola geratu zen eta orduan erabaki nuen elkar banatzea, baina ez. Non espero horrelako erreakzio ona izatea jendea, hainbeste gustatzea. Ere uste dut dela momentua jendea dagoela nahiko sensiblea eta pixkat ikusi duela bere burua irudikatuta monotonia aspergarri horretan, eta bueno, eta gainera errotxapako jendea ikusi ditu ezagun pilo bat, ze azkenean ateratzen da jende pila bat, eta bueno, badirudi harrera ona izan duela, eta bueno, pozik, alde horretatik pozik. Eske, guri jakitea asko gustatu zaigula, eta, bueno, azkeneko galderatxo bat. Zerbait gehiago esan nahi duzu edo kontatu nahi diguzu? Bueno, ez dakit, animo asko ematea, irratsaioarekin, nola ateratzen den, esperientzia oso polita da, eta sorte on etortzen den guztiarekin. Jendea gehiago animatzen den, eta zuek ere irratsaioarekin animatzen duzuen. Ale, ba, mila esker. Agur. Aio. Vale, y centrándonos un poco más en el tema ya comercios, ¿cómo ves en esta situación los comercios de barrio? ¿O cómo ves cuántos pueden salir adelante después de toda esta situación? Bueno, los comercios, desde nuestra asociación creo que somos unos 50 comercios, creo que unos 15 podían abrir de alimentación. Y el resto era, pues bueno, éramos cese de actividad, ¿no? Por cese de actividad éramos obligatorios a cerrar y daño nos va a hacer daño. Nos va a hacer daño desde el momento que llevamos ya 2 meses con la caja cero, tenemos que afrontar los gastos fijos que tiene un comercio, desde seguridad social, desde los alquileres, y entonces, bueno, depende. Luego cada comercio somos un mundo. Hay quien tiene igual un tipo de alquiler, otros tienen otro. El que se ha metido en una inversión ha cogido un bar, un comercio. Hace poquito tiempo hay casos de que han cogido igual, no hace ni un año, un comercio, un bar en hostelería y tiene que pagar, aparte de un alquiler, una hipoteca, un traspaso. Y entonces hay situaciones para todos complicados, pero habrá quien lo estará pasando, claro, según su situación mucho peor que otros. Pero bueno, sobre todo incertidumbre porque no sabemos qué va a pasar, cómo tenemos que actuar, cuando entren los clientes, eso es la incertidumbre, es para mí el mayor problema. Y bueno, con todo esto, ¿cómo se están portando las instituciones con vosotras? Bien, el gobierno de Navarra, sé que impuestos los han aplazado, los impuestos, pero claro, no quiere decir que no los paguemos, los tendremos que pagar.
Creo que el ayuntamiento a nivel del impuesto de actividades económicas también, pero bueno, no es un impuesto. El impuesto de actividades económicas no me parece, creo que son, en mi caso yo por ejemplo pago 104 euros o 114 euros, se pagan dos. No es un tema que sea, bueno, es más importante igual no pagar, bueno, no pagar, en lo que te aplacen el IRPF o el IVA, el que tiene que pagarlo, según si estás en módulo, si estás en módulos, el régimen especial o no, de régimen de equivalencia, perdón. Entonces sí que nos hemos movido también para que se nos ayude. Mover es, claro, por ejemplo, el tema desde la asociación dijimos los alquileres, pues la mayoría pertenecemos a los locales que son de la cooperativa de El Salvador. Intentamos hablar con ellos, mandamos una carta y dijimos, el alquiler es un tema muy importante. Y no solo para los que teníamos en la cooperativa de El Salvador, sino también para otros asociados, asociadas y no asociados, que tenían sus caseros, vamos a decir, o sus arrendadores para pagar, pues hacer una carta, que es lo que hicimos desde la asociación, así entendíamos que el respaldo era mayor, ¿no? Si somos 50 asociados y le mandamos no pagar el alquiler a uno que tiene una tiendita y está con su arrendador aparte, pues bueno, también esa fuerza la queríamos apoyar ahí. Y luego desde las instituciones, más que todo tema municipal. En el tema municipal, fíjate a qué alturas estamos y estamos pidiendo que se haga una mesa política de comercio. Y aún no se ha hecho. No se ha hecho que en esa mesa política de comercio pues participan todos los actores, desde los que gobierna ahora, todos los grupos municipales que hay, los técnicos de comercio y luego los miembros que quieran ir de cada asociación, ¿no? Pues cada asociación suele ir una persona, el que quiera va, y ahí se sacan propuestas e ideas. Y estamos con un tema de bonos, casi todas las asociaciones lo quieren y lo han propuesto desde la oposición, y el equipo ahora mismo de gobierno no ha hecho, bueno, no ha convocado, y estamos presionando para que convoque una mesa política de comercio. Y en otros sitios ya va muy avanzado. Ahora hemos tenido una reunión pertenecemos a DENOZBAD, que es una federación de asociaciones que estamos más metidos de tipo rural, y por ejemplo en Vera de Bidasoa ya está con el ayuntamiento sacando unos bonos para poderlos ofrecer a los clientes y una parte de la subvención al ayuntamiento para que puedan hacerlo en el comercio de cercanía, ¿no? En los comercios de pueblo, de barrio. En algún otro pueblo también están con temas de estos, y nosotros aquí en el Ayuntamiento de Pamplona aún no hemos hecho nada, hemos hecho un par de vídeos. Un par de vídeos sosos y horribles, además. Y ahí estamos con las instituciones. Bueno, y el Gobierno de Navarra sí que es importante que hemos tenido, eso sí que lo tenemos, aún no sabemos cuándo hay que empezar a preparar toda la burocracia o el papeleo, pero los que hemos estado cerrados vamos a tener una subvención de 2.200 euros, y luego el comercio que ha estado trabajando, porque es una óptica, por ejemplo, una tienda de alimentación, ¿no? Y han bajado sus ventas un 75% en la media de esos últimos 6 meses, pues esos creo que tienen una ayuda también, esos van a tener menos, de 700 euros, desde el Gobierno de Navarra. A ver si querías decir algo más, y si no, pues... Bueno, hicimos una valoración que nos pidió la revista Ezcaba, y bueno, como final era, pues dividíamos en 3 bloques, cómo estaba el comercio y tal, pero bueno, al final lo que sí que decíamos era que, bueno, que vamos, el 2020 está lleno de incertidumbre económica para los comercios, y sí que pedimos, pues más que nunca, a los vecinos y vecinas del barrio, pues que si consumen en el barrio, pues Mejor. Pues será un balón de oxígeno, ¿no? Sí. Y hay cultura en la Rocha-Apea, yo llevo ya 10 años de comerciante, y la verdad que en la Rocha podemos alardear que el que encuentra en la Rocha lo que busca, lo compra. Entonces, bueno, que por lo menos que se acuerden de nosotros, y será, bueno, nuestros clientes son los vecinos, y son los que nos tienen que sacar adelante. Y nosotros ofrecer lo que ellos piden, ¿no? El buen servicio. O sea que contamos con los vecinos de la Rocha. Así será. Bueno, pues para terminar, mi esker bioi, parte hartzagatik eta animo pilo bat, ¿vale? Eskerrik asko, mila esker, y laster arte.
Politicaos. Eo politikeo, kaixo auzokide, gaur maiatzak 5, asteartea da. Gurekin Ander Goiatxe medikua izango dugu, baina lehenago aste honetako berriekin hasiko gara. Josu Urrutiko etxea baldintzapean aske uzteari uko egin dio berriro Dei auzitegiak. Hilabetearen hasieran egin bezala, Parisko Dei auzitegiak muzin egin dio Josu Urrutiko etxea preso politikoaren baldintzapeko askatasun galdeari. Lasante espetxean preso jarraitu beharko du, patologia kronikoak izan arren. Ekainean izango ditu hurrengo auzi saioak, izan ere, bere aurkako 2 euroaginduak eta estradizio eskaera aztertuko ditu auzitegiak. Hego Euskal Herrian, 232.825 langile daude salbuespen egoeran, aurkeztutako aldi baterako erregulazioen eraginpean. Hego Euskal Herriko enpresek salbuespen egoeran osatutako aldi baterako lan erregulazio txostenek, gutxienez, 232.825 langileri eragin diete. Hala, momentu honetan, aurretik kontratupean lanean zeuden 5 langiletik bat daude dosier horien eraginpean. 2 jefes policiales acaban discutiendo en tutela en público y sin guardar distancias. Sindicatos de la Policía Foral y la Policía Española han respaldado a sus respectivos jefes en Tudela tras la bronca que mantuvieron en el salón de plenos del ayuntamiento por el operativo del COVID-19. Fueron separados por el alcalde y en la imagen se les ve increpando a escasos centímetros, uno de ellos sin mascarilla. Zaldibarko udalak ukatu egin du zabortegiari buruz herritarrek eskatutako bilera. Martxoaren hasieran, 150 zaldibartarrek Eitzagako zabortegiaren hondamendiari buruzko bilera bat egiteko eta bertan informazio eguneratua emateko eskaria egin zioten Zaldibarko udalari. Hilabete beranduago, udalak uko egin dio eskari horri, datu horiek ematea berari ez dagokiola argudiatuz. Zaldibar argitu plataformak erabakia gaitzetsi du. Kalean biltzeko eta askatasun politikoei buruzko aipamenik ez, normaltasun berrian. Normaltasun berrirako trantsizio planak aurkezten hasi dira Espainiako eta Frantziako gobernuak. Lanera joateari eta turismoari eman diete lehentasuna, eta urruntze soziala estrategikoa izango dela azaldu dute ohitura berriei buruz aritzean. Askatasun politikoei buruz edota mugitzeko askatasunari buruz aipamenik ez. Bueno, eta orain, gaurkoan, gurekin Ander Goiatxe medikua izanen dugu, koronavirusaren inguruan hitz egiten egongo dela. Kaixo Ander, zer moduz dijoa konfinamendua? Kaixo, bueno, hemen gabiltza bai, egunez egun horrela egiten, ez da gutxi, eta, bueno, bitartean, bakizu, ikasteko eta alakotako denbora hartzen. Bueno, emango diot, hasiko dute azalpentxo hau, 10-15 minutuko kontu bat izango da. Ez dut gehiegi sakonduko azalpenean, testu bat egiten ibili garelako, nita lagun bat, Artek aldizkarian argitaratuko dena, maiatzeko alean, Artek aldizkaria Gedarrek ateratzen duen, Gedar langile kazetak ateratzen duen hilabetekari bat da, eta, oraindik ere arpidetuz bazarete, aukera dukazue Gedar.eusen egiteko, ez? Bertan publikatuko dugun testuaren izenburua COVID-19aren muinetik bizi dugun egoera politikoaren analizira. Nik uste izenburu horrek nahiko ongi laburbiltzen duela, azalpentxo honetan egin nahiko dudana, ez? Eta, hasiko gara, lehenik eta behin saiatuko gara konzeptu teorikoago batzuk lantzen, gerora konklusio orokor batera edo iristeko, ez? COVID-19ak dakizuen bezala oso espektro kliniko zabala dauka, hau da, COVID-19 daukaten paziente, SARS-CoV-ak infektatzen dituen paziente batzuk ez dute sintomarik garatzen, ez baien dago zein izango den sintomarik ez dutenen porzentai konkretua, 120-tik 180 doaz estimazioak komunitate zientifikoaren artean, baina, oraingoz hori ezin da zehatzmenez jakin. Eta gerora, infekzioa pairatu eta sintomak garatzen dituztenen artean, gehiengoak infekzio arina pairatzen du,
180 inguruk, 1,5 infekzio larria, eta 1,5 infekzio oso larria, ez? Arnaz gutxi egitasunarekin, shock edo disfuntzio multiorganikoarekin, ez? Bestetik ere nahiko jakinak diren hainbat elementu, COVID-19ak adindunei edo pertsona adinduei, adin handiko pertsonei, kalte handiagoa eragiten die, batez ere bertan pertsona hauek hiperinflamazio prozesu bat garatu dezaketelako eta horren ondorioz kalte nabariagoak jasan. Eta beraz, heriotza tasak ere, 70-75 urtetik gora asko handitzen dira. Umeetan, badirudi infekzioak, umeek ez dute sintomarik garatzen, orduan badirudi hori sintoma garatzeko tendentzia gutxiago izategatik dela, eta, ikusi beharko da, pixkanaka, zein diren argitu, oraindik ere guztiz argituko den elementu hauen zehaztasunak, ez? Transmisio bideari dagokionez, SARS-CoV-a arnaz aparatutik askatzen ditugun tantatxo batzuetan transmititzen da batez ere, izan eskuen arteko kontaktu bidez, edo obiektuak tartean sartuta, edo 2 metro baina distantzia txikiagora aurrez aurre dagoen beste pertsona bat zuzenan kutsatuta, ez? Haude beste bide batzuk, oraingoz ez daude guzti zehaztuta, baina ez dugu orain horiek sakonean azaltzeko tarterik hartuko, eta esandako testuan edukiko dituzue sakondu nahi izanez gero. Transmisioari loturiko beste bi kontzeptu nagusia azaldu nahiko nituzke, lehenengoa da, infekzioa daukaten pertsonek, sintomarik ez edukita ere, birusa kutsatu dezaketela, eta bestetik, horrek garrantzi handia duela birusaren edapena eta gaixotasunaren edapena geldiarazteko orduan. Izan ere, horrek adierazten duena da, osasun publikoko neurriak ez direla soilik sintomak dituzten pertsona horiengan aplikatu behar, baizik eta pertsona sintomatikoak ere norabaiteko neurri batzuk jarraitu behar dituztera, ez? Eta zentzu horretan agerian geratzen da prebentzio neurri orokorrek daukaten garrantzia, ez? Transmisioaren behin landuta, immunitatean sartuko ginateke. Immunitatea birusaren aurrean gure organismoak sortzen dituen halako elementu batzuk, antigorputzek ematen diguten babesa da, eta immunitatea bi modutan lortu ahalko litzateke. Alde batetik txertoaren bidez edo bestela gaixotasuna pasaz. Immunitateari loturiko kontzeptu nagusi bat, talde immunitatearena litzateke. Talde immunitatea gizaltalde bateko portzentaje handi batek immunitatea garatzearen bidez, talde horretako gainerako pertsonei ematen dien babesa da, ez? Eta, talde immunitateari dagokionez, hainbat galdera nagusi daude, ez? Lehenengoa da, ea ze portzentaje edo talde horretako zenbat pertsonak pasatu behar duten gaixotasuna edo jaso behar duten txertoa talde immunitate hori lortzeko. Oraingoz zehazki esaterik ez dago, baina badirudi COVID-19aren kasuan 50% eta 75% artekoa litzatekeela populazioaren 100 hori, ez? Talde immunitatea lortzeko, immunitatea garatu beharko lukeen populazioaren 100. Bestetik, beste elementu nagusi bat da, ea zein izango den babes immune horren luzapena. Hau da, garatzen ditugun antigorputz horiek, ea zenbat denbora, gure organismoan zenbat denbora egoteko edo mantentzeko gaitasuna duten. Oraingoz hori zehazki ere ezin da jakin, baina, aukera desberdinak ere dueke, aukerarik egoerarik txarrenean, ez genuke erantzun oso iraunkorrik sortuko, hau da, hilabete gutxi batzuetakoa, eta egoerarik onenean, erantzun immune hori, hau da, antigorputz horiek, mugagabeak lirateke, ez? Era mugagabean mantenduko lirateke gure organismoan. Elementu hauek garrantzi dexente dute, batez ere, talde immunitatea lortzeko aukera posiblei begira, ez? Lehenengoa esan bezala hori, populazioaren 50-75 gaixotasun hori pasata, immunitatea garatzea litzateke, horretarako noski, zifra horietara iristeko, beharrezkoa litzateke immunitateak nolabaiteko luzapen nahikoa izatea, ez? Urte pare bat edo gehiagokoa, bestela halako zifra handi horietara iristeko ezintasun nabaria legokelako. Eta beste aukera esandakoa txertoa litzateke. Txertoa goizenez, hemendik 12-18 hilabetetara
egongo da merkatuan komerzializatuta, baina kontuan hartu behar dago, merkatuan komerzializatuta egonda ere, mundu guztian banatu, edo mundu guztian banatzeko adina produzitu, eta gerora guztiei aplikatzen arte, denbora desente pasa daitekela, ez? Eta gainera, unibertsalki aplikatu beharreko bakuna bat izanik, txerto bat izanik, oso garrantzitsua izango da, txerto horren segurtasuna bermatzea, eta horretarako 12-18 hilabete baino gehiago beharko dira, ez? Urteak. Bueno, gero azaldu beharreko beste elementu bat, batez ere etorkizuneko agertokian eragina izan dezakena, temperaturarena litzateke. Orain artean, ikerlari askok manejatzen zuten hipotesi bat zen, temperatura beroek birusaren transmisioa geldituko zutenarena. Dena den, ikusi da, bai herrialde tropikaletan zein hego hemisferioan zabaldu denean, temperatura igoerak edo urtaro eperen iritserak, zerbait murriztu dezakeen arren ez duela transmisioa guztiz gelditzen, ez? Eta beraz, ezin direla gobernuak uda itxoitera mugatu, baizik eta beharrezkoa dela birusaren transmisioa gelditzeko osasun publikoko neurriak hartzea. Orduan, behin nola elementu batzuk botata, pasako gara osasun publikoko neurri nagusiak edo azaltzera. Neurri hauek izendatzeko interbentzioz farmakologiko edo IEF erabiliko dut laburtzearen, eta aipatzea 3 direla interbentzioz farmakologiko nagusiak. Prebentzio neurri orokorrak, gaixoen diagnostiko eta isolamendua zein kontaktuen miaketa, eta azkenik urruntze neurriak. Gaixotasunaren garapenean 2 fase nagusia egongo dira, lehenik eta behin txertoa lortu arteko fasea, seguraski talde immunizazioa txertoaren bidez lortuko delako, lehenengo fase horretan interbentzioz farmakologikoak izango dira epidemiari edo pandemiari aurre egiteko neurri nagusiak, eta behin ja txertoa lortuta, bigarren fase bat irekiko litzateke, behin hori eginda, errazagoa litzatekelako gaixotasuna kontrolatzeko beharrezkoak diren talde immunizazioaren portzentai horiek lortzeko. Orduan, lehenengo fase horretan, esan bezala, interbentzio farmakologikoak, eta gero garatzen da zenean ere erremedio terapeutikoak edo tratamenduak garrantzitsuak izango dira, batez ere gaixotasunaren larritasuna gutxitze aldera. Interbentzio farmakologikoen lehenengo multzoa, prebentzio neurri orokorrena da, eskua garbitzea, maskaria erabiltzea eta bar. Hauei inguruan esatea, bai hasieratik hartu behar diren neurriak direla eta mantendu behar direla modu mugagabean. Gurean nola eztabaida gai nagusia izan den bat, maskarien erabilera izan du da, baina ondorio ez da daitekena da, maskarien erabilera erabat gomendagarria dela, evidentziak ere hori zioen otsaila eta urtarrila hasieran, eta hemen ez dutela hartu neurri hori, ez? Arrazoi desberdinetik, baina horre akatzen nabari bat. Bigarren interbentzio farmakologiko edo IEF-en multzoak gaixoen diagnostiko eta isolamendu goiztiarra eta kontaktuen miaketa eta kuarentena lirateke. Hau da, sintomak dituzten pertsonak infektatuta dauden eta gaixotasuna pairetzen ari diren pertsonak, sintomak dituztenak identifikatzea, proba diagnostikoak hori guztiei eginez eta isolamenduan jarriz. Isolamendua noski, askoz eraginkorragoa litzateke, horretarako osasun instituzioetan egingo balitz, Txinan egin duten bezala, ospitalenetan eta etxean egitea baino. Etxean egonda, etxe barneko transmisio katea ez delako mozten, eta kanpora joaten eta transmisio kate hori luzatu daitekelako. Bestetik, garrantzitsua da ere, kontaktuen miak eta egokia egitea, hau da, infektatutakoekin kontaktuan egon izan diren pertsona horiek bilatzea, kontuan hartuta gainera, infekzioa daukaten pertsonen porzentai handi batek ez duela sintomarik garatzen. Egiten diren estimazioen arabera, beharrezkoa litzateke infektatutako pertsonen 180 identifikatu eta kontaktuen 190 inguru miatzea. Evidentea dena da, Estatu Espainolean eta Eurokorrean Europako hegoaldeko estatu nagusietan zifra hauek ez direla inondik inora betetzen, eta beraz horrek zaildu egiten du asko epidemiaren kontrola. Izan ere, neurri hauek
epidemiaren hasieran edo honen edapena kontrolatzeko garrantzitsuak izateaz gain, ezinbestekoak dira deseskalada edo urruntzen neurrien berapena egiterakoan, urruntzen neurriak kendu ahala, hauek baitira gaixotasuna edo transmisioa berriz ere berrezartzeko eta berriz ere handiagotzea ekiditen duten neurriak, ez? Eta, bueno, interbentzioz farmakologikoen 3. multzoa, urruntzen neurrien alitzateke, urruntzen neurriak 3 maila nagusitan sailkatzen dira, eta maila bakoitza beharrezkoa da, urrengo maila aplikatu baino lehen, aurreko mailan dauden neurriak aplikatzea, bestela zentzua galtzen duelako, transmisioa ez delako behar bezala kontrolatzen. Lehenengo mailan gaixoen isolamendua eta kontaktuen kuarentena leudeke, 2. mailan neurri multzo handi bat, jende pilaketa eta masa egitaldien ekiditea, hezkuntza instituzioen itxiera, lantokien itxiera eta bar. Ikusi da, koronavirus honen aurrean, garrantzi berezia duela ezinbestekoak ez diren lantokien itxierak, lantokiak baitira etxeko transmisioaren ondoren, transmisioa ematen den eremu nagusiak, eta gero urruntzen neurrien 3. mailan egongo litzatekena konfinamendua edo egun bizi dugun kuarentena orokorra litzateke. Kuarentena orokorrari dagokionez, aipatu beharko genuke, pertsona talde asintomatikoen mugimendu edo aktibitateen murrizketa bat dela, ez? Eta beraz, ez duela zertan kale ateratzeko aukera deuseztatu, ekintza hori transmisioa gertatuko ez denaren bermeekin burutzen bada, ez? Orduan zentzu horretan, nabari daitekena da, egun guk bizi dugun kuarentena orokorra edo konfinamendua ez dela horretara mugatzen, zenbait askatasun eta oinarrizko eskubide baliogabetuta baitaude, ez? Orduan, hor badaukagu zer aztertua. Eta, behin oinarri teorikoak edo landuta, pasako ginateke azken atalera, Espainiako estatuko egoera aztertu eta ondorio politikoak ateratzera. Lehenik eta behin, tesi orokor bat defendatu nahiko nuke, tesi horrek dio Espainiako gobernuak orain artean hartu dituen neurriak ez dituztela edo ez dutela irizpide sanitario bat jarraitzen, baizik eta irizpide ekonomiko bat jarraitzen dutela, eta batez ere estatuko goi burresiaren intereseko neurriak hartu direla. Hori oinarritzeko edo hori argudiatzeko 3 puntu nabarmendu nahiko nituzke. Lehenengoa da, Espainiako estatuak ez dituela pandemia edo epidemia hau modu goiztiarrean kontrolatzeko beharrezko neurriak hartu. Alde batetik ez dituzte prebentzio neurri orokorrak hartu, oraindik ere maskarien erabilerak ez baian jarritzen duelako. Horrez gain, gaixoen diagnostiko eta isolamendu goiztiarra egiteko bermerik ez da jarri, ez da probarik egin sindromak zituzten pertsonei eta isolamenduak etxeetan burutu dira. Horrez gain, agerraldia ez harri baino lehen, epidemiaren eragina edo dimentsioa apaltzeko beharrezko neurriak ere ez zituen hartu Estatu Espainolak, naiz eta bai komunitate zientifikoak, zein organismo internazionalek zetorrenaren berri eman zioten, eta beraz estatuak bazekien zer zetorren. Tesiaren argudiaketarako 2. puntu nagusia, behin ja gaixotasunak dimentsio handia hartzerakoan, estatuak aplikatu zuen alarma egoeraren inguruan edo kokatuko litzateke, eta batez ere, testu inguru horretan aplikatu zen kuarentena orokor edo konfinamenduan, ez? Lehenik eta behin, aipatzekoa da, kuarentena orokor edo konfinamendua aplikatzerako orduan, ez direla irizpide epidemiologiko orokorrak jarraitu, 3. mailako neurri hau aplikatu baizen, 2. mailako oinarrizko neurri bat aplikatu gabe, koronavirusen aurrean gainera. Garrantzi berezia duena, dena hori, ekoizpen esentzialaren itxiera eta lantokien itxiera. Horrez gain, kuarentena orokorrak de facto oinarrizko eskubide eta askatasun batzuk deuseztatu ditu, baina aurretik azaldu dugun bezala, horiek ez dira kuarentena orokorraren aplikazioa dela eta azaltzen, eta beraz, beste azalpen bat behar dute, ez? Zentzu horretan, nik uste benetako zergatiak aurkitze aldera burgesiaren ezintasun ekonomikora jo behar dugula, eta ezintasun ekonomiko horrek behartuta hartutako diktadura edo ezarritako diktadura politiko zuzenera, ez? Hau da, azken finean eskubide zibil, politiko eta sozialetan itzultzen diren kontzesio ekonomikoak egiteko ezintasun egoeran, burgesiak normaltasun juridiko hori ezabatu egiten du, eta kasu honetan ere, alarma egoera erabiliz, horri eman dio bidea, ez? Eta, hasieran bota dugun tesia defendatzeko 3. puntua, litzateke
joan den apirilaren 13an gobernuak abiaturiko urruntzen neurrien berapena, erderazko deseskalada edo, eta hain zuzen ere ekoizpenaren berrezarpenarekin abiatutako neurria, ez? Honen inguruan aipatu beharko litzatekeena izango zen, alde batetik, behar baino lehenago abiatu dutela, inolako bermerik eduki gabe, hau da, berriz ere agerraldi hau edo transmisioa berrezartzeko arriskoa onartuta, eta bestetik komunitate zientifikoak honetarako ezarritako gomendioak alboratuz, bai eta oraindik ere Europan urruntzen neurrien berapena abiatzeko goitze gizera esaten zuten informeak kontuan hartu gabe, ez? Beraz, guzti honetatik oinarrituta, esan dezakegu, bai pandemia iritsi bainoren berazko baliabideak ez jarri izanak, zein urruntzen neurriak ezarritakoan, ekoizpena alik eta gehien mantendu nahi izateak, zein behin eta hori ezarritakoan, alik eta lasterren inolako bermerik gabe kendu izanak, adierazten dutela benetan irizpide ekonomikoa izan dela, neurri politikoak zehazterako orduan Espainiako estatuak erabili duen irizpide nagusia, eta horrez gain, estatuak guztienen ondorioak kudeatzeko hartutako neurriek, batez ere, Sánchezen plan, talka plan sozialak eta batez ere hartu ez dituzten neurriek, erakusten dutela, estatuko goi burgesiaren interes ekonomikoak direla defendatzen ibili direnak, ez? Behin hau eginda, Espainiako gobernua dedikatu da, hartutako neurri guzti horiek eragin dituzten ondorio sanitarioak paliatzera, eta zentzu horretan, agerian geratu da berriz ere, langileria izango dela, bai COVID-19aren aspektu sanitarioan, zein honek utziko dituen ondorio ekonomikoan eta kolpatuena izango den sektorea, ez? Beraz, ulertu dezakeguna da, diktadura politikoa berez, proletargoaren kontenitzeko, proletargoaren gaineko kontrol sozial handitzeko neurri politiko bat izan dela, azken finean, proletargoak dituen kondizio materialek, gaixotasuna bere preokupazio nagusien artean ez egotera eragiten baitut, ez? Jendeak, gaizke pasatzen ari den jendeak, argia, janaria pagatzeko ezintasunak, urtetako lanaren ondorio zorrera ateratako negoziek porrotekin izanak, kaleratzeak eta bar dituzte buruan, eta zentzu horretan, aurreikusgarria da, pixkanaka ere, konflikto sozial eta politikoa areagotuko dela, ez? Eta, aipatu beharreko beste elementu bat, klase ertainaren litzateke. Klase ertaina orain artean gobernuaren neurriak betetzen direla bermatzeaz arduratu da, azken finean bere funtzio historikoa betez ez, burgesiaren apoio bloka izanik. Eta, aipatu beharra dago, klase ertainak 2008ko krisialdi ekonomikoaz geroztik jasaten zuen edo jasan duen deskomposizio fenomenoan nolabait azeleratu egin daitekela eta proletarizazio fenomeno orokor baten aurrean agerruki gaitezkela berriz ere, ez? Behin klase ertaina aipatuta beharrezkoa izateke ere bere proiektu politikoa den sozialdemokraziaren mugak aipatzea, berriz ere agerian geratu direlako COVID-19aren kudeaketa guzti honetan. Azken finean, sozialdemokraziak, burgesiaren kontzesio ekonomikoak murriztu diren honetan, etxi-etxian burgesiarekin paktu sozialak proposatzera mugatu da, izan estatu mailan espainolisten kasuan, zein autonomia erkidegoetan, autonomisten kasuan, eta, gerta daitekena da, sozialdemokraziaren norabaiteko sektore erradikalenak paktu horien aurkako posizio bat hartzea, ez? Nolabait sozialdemokraziaren beste elementu moderatu horien kontra eginez, eta zentzu horretan, horrek eragingo lukena da, bere programa politikoaren ezintasunen, oraindik eta ez dakit, areagotze bat, ez? Zergatik, azkenean burgesiarekiko dependentzian eratutako programa politiko bat izanik, burgesiarekin nolabaiteko kolaborazio hori anulatzen baldin badute, ez dutelako zereginik, ez? Eta, bukatzeko, ipatzea COVID-19aren agerpenak ere abagune bat ireki duela aukera irautzaile bat, irautzarako aukera berri bat gauzatu ahal izateko, eta zentzu horretan, iritziz, proletargoak bere independentzia gauzatzen hastea litzateke, abagune irautzaile hori benetan bideratu ahal izateko funtsezko elementua, ez? Zentzu horretan, proletargoari bi aukera edo ireki zaizkio, alde batetik berriz ere, kapitalaren eta aparatuen menpean jarraituz, bere bizi baldintzen depauperazio progresibo bat bizitzea, edo bestetik, bere beharrak kudeatzeko bitartekoak
eskuratu, horiek burgesiari erautzi eta botere independente bat artikulatzen joateko aukera, ez? Eta badirudi biak ala biak, ondorio gogorrak dituzten aukerak izan daitezkera, baina hor kokatzen dela, ez? Sozialismo ala basakiriaren dikotomia hori, ez? Lehenengoak basakirira kondenatzen gaituen bitartean, bigarrenak sozialismoaren garapenerako bidea irekiko lukelako, ez? Eta, bueno, guzti honekin amaituzat emango nuke nire ekarpentxo hau. Espero lagungarri izana, batez ere hurrengo aste hilabetetan jardun politikoa garatze aldera, elementu batzuk eskuratu izana. Eta, bueno, animak ematea guztiei, bai orain lanean eta antolatzen jarraitzeko, bai eta hurrengo hilabetetan etorri daiteken aurrean prestatzeko, ez? Eta, bueno, besterik gabe, besarkada bat eta animo guztiei. Erlojua azkartzen. Egunon, Gabon, Arratsaldeon, Eguerdion. Ongietorriak Uhin Errebeldeko programaren azken sekziora. Erlojua azkartzen. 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 From the heart of Bed-Stuy, WELOVE. Gure sekzio liluragarri honi hasiera emateko Eskabidean taldeak isolamenduan grabatutako Gau Erdigorri abestia jarriko dizuet. 2012an Iruñerrian sorturiko ska, reggae eta rocksteady taldea da. Egun 11 musikarik osatzen dute eta dagoeneko taldeak 200 kontzertu baino gehiago eman ditu. Euskal geografiaren bazter guztietan zehar. Eta ni oroitzen naiz Santa Ana plazan izan zen kontzertu bat Eskorbuto eta hoietako temak jotzen zituztela. Kontzertu eharra. Hemen bideoa. Goizaldeko lehen argiekin nabarmentzen naiz ispiluan, badakit ni neu naizela barruan dagoena, baina ezin ezagutu nire islada. Isilpean igarotakoek lainopean itxu naukate, ilunetan bihotzan abaritzen dut zurrutzen, egun oskar biak noiz iritsikoten. Gau erdigorri, goizetan argi, noiz nahi ere, euriaz guzti, harimak loratzen nahi badituzu senti, denetarik beharra da ikusi. Behar bada barneko ekaitzak askatzea ez da makala, zu berriaz pizko bularraldeko kriseioa, tatxeden ardezala premia izatean. Aspaldian haize bolada batek honako hau xuxurlatu zidan, sima guztiak loratzen dira noiz bait bizitzan. Zurea zaintzen baduzu indartsua ziko da. Gau erdigorri, goizetan argi, noiz nahi ere, euriaz guzti, harimak loratzen nahi badituzu senti, denetarik beharra da ikusi. Gau erdigorri,
argi, noiz nahi ere, euriaz busti, harimak loratzen nahi badituzu senti, denetarik beharra da ikusi. Wow, oso abesti polita, asko gustatu zait. Eta zuei? Bastante ongi, tio. Bastante interesgarria gainera dago zein hizkuntzetan, eta, hostia, hori da pixka bat rompedor, ez? ¿Tú qué dices? Bai, bueno, da nola beste rollo bat, azkenean, pues, la gente que no oye le damos como otra oportunidad para que entienda de la música que crean los grupos y así. Y al final, en esa canción justo, pues se ve en grande lo de los seños, lo ¿no? de los seños y rollo, cuando está hablando nuestro señor presidente Pedro Sánchez, al final te ponen los seños, pero en una pantalla muy chiqui. Eso es, ¿sabes? en un cuadrado. Y al final no se les ve. Y bueno, al final que sí, que nuestro señor presidente es muy guapo, pero yo creo que habría que dar prioridades a otras cosas. Eso es. Oso ongi. Mira, eta uste da oso kritika oso interesantea. Orain, Lekarozko irakaslearekin hitz egingo dugu. Berak, oraingo egoera honetan ze kirol eta nola egiteko gomendioak azalduko dizu. Kaixo, arratsaldeon. Bueno, ni Oianen naiz eta Lekarozeko irakasle bezala nago, nator jardueretako erdi mailako zikloan. Eta bueno, egoera berri batean gaude, nahiko berezia. Eta egia da gure askatasuna mugatu digutela, alde batetik bestera mugitzeko aukera, eta aktibitate eta ekintza guztiak bertan bera utzi behar izan ditugula. Hori dela eta bizi gara egoera sedentario batean, esan dezakegu. Azkenean etxe barruan gaude, ezin gara mugitu, eta horrek suposatu du bakoitza bere etxean bir sortzea eta ekintza berrietan mugitzea. Batez ere, ekintza hauek izan dira artea, musika eta jarduera fisikoan murgiltzen direnak. Horien artean gainera, 3 arlo hauek esan dezakegu hezkuntza munduan izan direla baztertuenak izan direnak, eta kasu honetan beharrezkoenak iruditu zaizkigunak egun hauetan. Bueno, nire arlora bideratua pixkat jarduera fisikoa, esan dezakegu jende asko etxean jarduera fisikoa egitearen beharra sumatu duela. Azken finean egun osoa etxeak ez dira handiak eta mugitzeko aukera oso gutxi ditugu. Eta horien artean, suposatu duena da ere, jende asko kirola egiten ez duena edo egiten ez zuena, kirola egitearen behar hori edo jarduera fisikoaren behar hori sumatzea. Hori dela eta YouTuberen bitartez, lagunen bitartez, bideoiamanen bitartez, ikusi dugu jende asko jarduera fisikoa egitearen beharra izan duela. Hori beraz guretzako positiboa izan dela esan dezakegu. Azken finean, kirolarekin eta jarduera fisikoarekin harreman hori ez zuen jende asko mundu hori ezagutu du eta gustatu zaio eta gehiago nahi du batez ere orain etxean barruan gaudela. Bueno, oraintxe bertan fase berri batean gaude, esan digutenez hori goizeko 6-etatik 10-etara eta arratsaldeko 8-etatik 11-etara jarduera fisikoa egiteko aukera eta paseoak egiteko aukera daukagu. Hori dela eta jarduera fisikoa egiterakoan gauza batzuk eta aholku batzuk emango dizkizuet nire ikuspuntutik. Hasteko, hasi berrientzat edo ohitura ez zutenak aurretik jarduera fisikoa egitera, lehenik eta ben esango nuke azkenan denbora asko daramagu mugitu gabe, ze azken finean naiz eta etxean ariketak edo jarduera fisikoa egin, gorputza 80% egon gara geldirik. Orduan, lehenengo egunak gomendagarria igual bakarrik paseoan oinarritzea. Ordu bateko paseoa ja ongi dago. Eta kontuan izan da, goizean edo arratsaldean egin dezakegula, goizean ez baldin badigu tarpatzen, pues igual arratsaldean atera gaitezke ere. Nos la podemos jugar. Eta gero,
kirolarekin hastean, nire ustez, askatasun gehien ematen diguna korrika egitea da. Egia da egin dezakegu korrika edo bizikleta, ez? Hola, beste kirolak egin daitezke, baina, bueno, gomendagarrena nire ustez korrika edo bizikleta. Eta korrika egitean, hasi berrientzat, ona izango litzateke, igual, korrika 10 minutu, 5 minutu oinez, korrika beste 10 minutu, 5 minutu oinez, hola, tarteka, gorputza martxan jartzea eta pixkat norberaren erritmoa eta ezagutzea. Azken finean, ez zarete jarriko naiz eta 4 ordu izan, jarduera fisikoa egiteko, ez zarete 2 ordu egongo korrika. Orduan, hori pixkat gorputza ezagutu eta martxan jarri. Eta kirolariak garen ontzat eta ohitura dugunok jarduera fisikoa egitea ere, sumatuko dugu hasieran gorputza ez duela funtzionatzen. Eta duela 7 aste igual erritmo batean geunden, baina orain korrika jarri gara eta gorputzak ez digu erantzuten. Orduan ere, lehenengo eguna lasai-lasai edo paseoa ere, eta aurrera doan enean, hori pixkat berriro martxa hartu, edo korrika mendira joan, paseoak naturan, aukera baldin badugu, munizipioaren barruan baldin badugu aukera hori, eta bestela tartekatu kirola eta paseoak. Eta esandako, azkenean goizean eta arratsaldean aukera dugu, eta goizean ez baldin bagaituzte harrapatzen, arratsaldean behar bada joan gaituzke berriro. Eta besterik gabe, animo asko guztiei eta animo jarduera fisikoan murgildu zareten nahi. Oso ongi, mila esker, Oiane. Irakasle zoragarria. Bale, eta orain, gure isolamenduaren egoerara gogoraraziko dugun Fiakras taldearen abesti bat aurkeztuko dizuegu. Bai, temazo hau, hiltzera goaz diskari hasiera ematen dion abestia da, eta ni ez nekin, baino orain dela 10 urte argitaratu egin zen, edo hori dio Bandcamp web horria. Eta hori. Jarriko dizuegu abesti hau zuentzako. Errotxapeatik Euskal Herri osora.
gozoenak jasotzen, inor gutxik maitatutako goilurretan. Letrei mortera sartu, atera bizerbeza orain, honelako gau batez kalterik ez diten egiten da. Atención, atención, atención. Confusione. Liatu gara, zeren abesti hau ez da hiltzera goaz diskari hasiera ematen dion abestia. Da bosgarren abestia. Sin más, nos parecido bastante importante de informar esta noticia. Bueno, Peña, eta bukatzeko asmakizun bat proposatuko dizuegu. Erostean beltza da, erabiltzean gorria, eta erabili dugunean grisa bihurtzen da. Zer da? Bueno. Oraindik aste bat daukazue erantzuna pentsatzeko, eta erlojua azkartzen hurrengo saioan komentarioetan zuen erantzuna jarri barko duzue. Irabazleari sorpresatxo handi bat izango duzue. Venga, Peña, a estudiar. Eta agur, hurrengo astera arte. Tu minuto. ¿Tienes algo que decir? ¿Algo que mostrar al barrio? Pues este es tu momento, tu minuto de gloria. Grábate en vídeo o audio haciendo lo que quieras. Canta una canción, lee tu poema. Sueño, y los sueños son. Enséñanos tu obra de arte. Mándanos un reto. ¡Me aburro! O dedica un mensaje para tu barrio. ¡Un beso, barrio! ¡Os quiero! Esta es tu sección, la sección de la interacción. From the heart of Bed-Stuy, WEL.